larun batean amaitu ziren ugarteko jaiak, auzo giroa izan zen nagusi gitarauko ekintza gehienetan. Aurten jaiak asteartean hasi ziren, lehenengo eguna izan zen helduentzako, hor egon zen baskari bat, gero izan zuten monologista batzuk eta gero pixka bat dantza beraientzako. Eta gero beste egunetan izan da umeentzako bideratuta, egon dira jolasak eta pixka bat DJ batzuk egon dira ba, giroa alaitzeko. Generalean ba, jende gutxi pasada hemendik, zeren datak ez dira izan oso aproposak. Eta pentsatzen dugu asteburu honetan jende gehiago animatzea. Atzo egon ziren Bokabitz taldekoek eta ba, jendea animatu zen ona etortzera eta gero izan genuen DJ bat, Gasteizkoak ziren eta mugimendua egon zen. Espero dugu gaur jende gehiago animatzea, ba, zene, eta etortzen dira tributo Fito eta Fitipaldientzako. Eta bukatzeko egongo dira beste DJ batzuk animatzeko giroa.